Asmatzen duzuen. Ondorengo aukeretatik zein da Euskal Herrian gehien erabiltzen den energia iturri berriztagarria? Eguzkia, haizea, lurraren edota airearen berotasuna edo biomasa? Más del 50%, el 65% de la energía renovable que se consume. Euskadin kontsumitzen den energia berriztagarrien 50% baino gehiago, 75% biomasatik dator, eta ia 75% horretatik, 45% baso biomasatik. Kontuan hartu Euskadiren azaleraren 45% zuhaiztia dela, eta gainera, Europako zur dentsitate handienetako bat dugu. Horregatik izango da kontsumo globalean gehien eragiten duen energia. Más contribuye al consumo global. Kaixo, zaldeon, ongitorri, baserri zarronetara, egun bat urte inguruko baserri bat dau, hemen 3 familia bizi gara. Oindala 10 urte, txaldebik erabaki gainun, kalefazio sistema barri bat jartzea. Orduen erabaki gainun biomasa galdara bat jartzea. Tejaban apien, jarrika dau, da ikusi gure baduzue. Hemen dekogu, peleta erretako galdara, peleta dekogu gordota, hor goiko siluen. Peleta ikusi gure gauzue, hemen erosten dugu konsumo talde baten bitartez, prezio hobia hobien lortzeko. Ordaitzen du, 210 euro toneladako. Hau da, galdara honek erretan dauen erregaia. Peleta horko tubutik jaizten da, etorten da galdararaino, da, galdara honek eken dauena da, horko atzeko depositio ure berotu, konsigna temperatura bat lortzeko. Horra heltzen da nien, berez amatetan da. Da hori, horko uren temperatura jaizten da nien beste puntu bateraino, berez arranketan da. Orduen, horko depositioko urbeluek banatzen da etxe bakotzetara. Urberotarako da kalefazio modulu. Oina eta biuz taldarak eragindako errautzak. Errautzunek erabiltzen dugu gero komposterako. Duzuenez, mantenimiento oso gutxieko da oso erreza. Guretzako, dekon emaitza oso ona da.